Debagoiena hogeita hamar plataforma barruan, gu bisok, Markel eta Iñakik, Errez Kooperatiba Elkartekoak, gabitz garatzen Tantai Baso Jabe Kooperatiba, eta proiektu edo prototipazio fase honetan ikerketa eta zelabitxeko antolaketa eredu bat landuko dugu, nun basuak modu bateratu baten gestionatzea eukiko duen helburu, beste basogintza eredu bat uztartuz, nun ekosistema zerbitzuak zelabit zentralidade hartuko dauden. Ekosistema zerbitzuak batzen dituzte ekosistemetatik eta kasu honetan basoetatik lortzen ditugun zerbitzu desberdinak. Esaterako egurre, izen aldiez asixak, izen aldiez ur kalidadia, izen alda CO2 metaketa, eta hain bogan dauen klima aldaketa horrian euki aldauen mitigazio efektua CO2 metaketa horren bitartez.